Eta horregatik Munduko Osasun Agentziak egunean 2 pakete tabako erretzea gomendatzen du, batez ere haurdun dauden nerabeen artean. Bestalde, berrian irakurri dugunez, Egi Gazte Antolakundeak Ostarte aldizkaria plazaratu du, gazteria kritikoa sortzen laguntzeko. Bazen garaia izan ere azkenaldian arazoak egon dira PNV-ren entxufe programan. PSE-rekin gobernua konpartitzeak goi-kargu askotarako bidea moztu egin die. Albiste honen arira, aste ezagun bada gure lehiaketa. Hemen ditugu gure partaideak Moli eta Ruli. Hauxe duzue minutu bakarrean ahalik eta erantzun gehien emateko gaia. Egiren aldizkari kritikorako gai kritikoak. 1, 2 eta 3 erantzun berriro. Euskalduna? Bai. Euskaldunak eta maketoak. Txakurra. Ertzaina. Ertzaina naiz. Borra. Ertzaina naiz eta borra beroa dut. Gurutzea? Vatikanoa? Nino. Gurutze gorria. Osakidetza? Bai esan? Dígame. Osakidetza, dígame. Arranoa? Nafarroa? Nafarroa Euskadira. Larrutan egitea? Pelipornoak. Pelipornoak ete ben? Zergatik ez? Pelipornoak ete ben zergatik. Urkullu mitoaren sorrera. 7 erantzun zuzen zorionak, alderdi egunaren DVD-a zuentzat opari, eta baita Irungo Haziendako sutean libratu zen paper bakarra. Ortuzarren poster bat, eta baita ere opari Jose Luis Bilbaok sinatutako errenta aitorpena. Eta Nafarroa garaian badirudi berriz ere abiadura handiko trena notizia dela. Ipar Euskal Herrian konexiorik inoiz egongo ez dela ziurtatu ostean, obrak berrabiaratu dira mugaren hegoaldean. Orain bi aste, EH Bildu, Podemos eta Izquierda Ezkerrak mehatxua egin zuten. Barkosen gobernuak abiadura handiko trenaren akordioa sinatuz gero, aurrekontuak ez zituztela onartuko adieraziz. Uxue Barkosek, honen aurrean, alderdikerien gainetik interes orokorra dagoela esan zuen. Lauko gobernua osatzen duten gainontzeko 3 alderdiek aldiz alderdikeriaz jokatzea leporatu diote Barkos presidenteari. Baina orduan sartu dira jokoan UPN eta PP alderdiak. Eta alderdikerien jolasa etenez, trenaren ardura Nafarroatik atera zuten. Tren estrategiko bat ezin da egon terroristen alderdiaren esku. Uxue Barkosek ordea erabaki horren atzean UPN-ren alderdikeria dagoela salatu zuen. Hemen hegoaldean greba orokorra bukatu zirela uste genuen, baina Macron presidentearen lan erreforma proiektuarekin kalera atera dira frantses estatuko langileak, baita Ipar Euskal Herrikoak ere. Presidente berriak aurreko frantses eta Espainiar gobernuburuen eredua jarraitu du eta fiten martxan jarri du lan erreforma. Proiektuaren berri emateko gurekin daukagu Deustuko Unibertsitate Politekniko Katolikoko Ekonomia katedraduna, Miren Bakarne Gogeaskoetxea. Lan erreformaren logika zinez egesa da. Zenbat eta egestasun gehiago langileak kaleratzeko, orduan eta langabezi gutxiago. Kaleratze gehiago, langabezi gutxiago. Logika oinarrizko. Ederki, eta horretaz gain zein neurri zehatz adierazten ditu Macronek bere erreforman? Sindikatuak degebekatzea. Nor hobe langileak defenditzeko nagusia bera baino. Azkenean nagusia da langileak gehien maite dituena, ez? Eta nazioartean aurrera darrai Kataluniako erreferendumak. Le Figaro astekariak
Carles Potter Puigdemont presidentea aberriaren aita izendatu berri du. Bai, gaztetan Voldemorten mehatxutik askatu gintuen urak makillatxo magikoa biziki erabili beharko du oraingoan. Eta has dadila azkar, Guardia Zibiletatik babestuko gaituen edabe magikoak prestatzen. Euskal Herritik gomendio txiki bat bakarrik, kalimotxoak ez du funtzionatu. Bueno, agian tripak arintzeko bai. Hala ere, Kataluniako informazioan sakontzeko badaukagu gure berri emaile berezia Sant Cugat del Vallesen. Aurrera, JL! Bai, hemen nago, JL. Hemen nago prozesan erdian ikusten duzuenez, kriston iskanbilia dago, eta jende askoren buruan egongo da galdera nola heldu gara ona, ez? Nik JL-ek, nik asmatu dute zer dan, zergatik dago herria hain asaldatua, baina batez ere zergatik Puigdemont etorri dan onaino. Hori da jende askoren buruan dagoen galdera. Eta nik erantzungo dizu, eta askok uste dute Puigdemont herriak bultzatu duela ona. Ez da hori. Askok uste dute Puigdemontek Stalin nahi duela ziuren ustelkeria. Ez da hori. Askok uste dute Puigdemontek Stalin nahi dituela bere politika antisozialak Elbrusesen atzean. Ez da hori. Puigdemontek Stalin nahi duela bere iragan beltza da. Puigdemont, orain irudi honetan ikusiko duzuen bezala. Manes Agirre Arabako bertsolariaren aita da. Manes, soc Puigdemont. Jo soc el tempado. Eta bukatzeko berri labur bat, Kalashnikov fusila asmatu zuen sobietar militarrari harrizko estatua bat egin dioten Moskun. Gure omenaldirik hoberena hemendik eta egin dezagun data! Gora, Gasteiz tropikala!